Opa Peña. Opa Peña. Opa Peña, bien. Opa mi gente. Toma 21. Egunon. Egunon. Egunon, gente. 2018 garran urte hau amaitzen badoa, eta, bueno, bideo txiki hau egin nahi genuen, bakarrik eskerrak emateko urte hau hain berezia egiten lagundu gaitu zuen hoi, badakizuen hortzuk zareten, eta 10. urte aurrena izan delako baita ere, 10 urteko ibilbide honetan, bidea gurekin egin duzuen hoi, mila esker baita ere, bidea gurekin urratu duzuen hoi, eta mila esker 10 urte hauengatik. 2019 berri hau, sorpresaz beteta dator, gutxinaka joango gara jakinarazten datorren asteetan sorpresa hauek zeintzuk izango diren, goaz lehenengo aldiz kanpora, jotzen, sorpresaren bat badaukagu baita ere prestatuta. Datorren asteetan joango gana jakinarazten, beraz egon adi gure sareetara, eta besterik ez, urte berrian. Urte berrian! 2018 Meretxi. 2019 garren urte hau sorpresaz betetik. Kaixo, aixotz gara. Por el amor de esa mujer con un mismo destino. Eso se corta. Mira que bien suena el disco. ¡Pues piñata! ¡Gabon, gabonete! Eskerrik asko, zuen laguntzarik gabe, hau esan posible izango, eskerrik asko, benetan. We love you. Hau ez da gure estiloa.